Maria Ergindo Atxoaren egunean Fernando Prado gure apaizgaiak pastoral gutuna plazaratu zuen. Testua jaunarenganako konfiantza berritu eta bukazio pastoral zaindaztera gonbidatzen gaitu. Bestalde, Bilboko eta Iruñako apaizgaiak erretiru bat ospatu zuten Donostiako seminarioan eta Mikel Aranguren bikario nagusia bidai lagun izan zuten. Caritas Gipuzkoak Arrentariako Agustindarren komentua Mirian Etxea jarri du martxan. Ekitaldian, gotzainak, bikario nagusiak, Agustindarren elkartea, Caritaseko profesional eta voluntarioak eta erakunde ezberdinen ordezkaritza handi batek hartu zuen parte. Nahia egi bihurtu da. Fernandok zaurgarritasun egoeran dauden emakumeak lagunduta sentituko ziren etxe bat amesten baitzuen. Elizaren lanari ekarpena egitea erabakitzen duten Gipuzkoarren kopuruak gora egin du aurten ere. Elizaren laukia aukeratzen dutenen kopuruak ehuneko 0,52an egin du gora 2023 urtearekin alderatuta. Fernando Prado gotzainak zera adierazi du. Jende askori eman nahi dizkiot eskerrak. Elizaren laukitxoan isa jartzeko keinuari esker, gure kristau elkarteak, proiektu evangelizatzaile, hezitzaile eta sozial askori egin diezaioke aurre, eta ondorioz milaka lagunei egiten die mesede.